Behan kasureko eskatza eta askaurri eta hori, ez da? Bai, eskatza antxe jaten dugun, denbora guztizien antxe izatezan gure. Bizilekue denbora gehiena izatezan eskatza. Eta eskatzean jatorduek eta Dana eskatzien, jatordue dana eskatzien. Da gero askaurrien usetezan beti kontizu edarra ukitzeko. Edarrak ukitzeko, ze askak egon ziren askaurrera begire. Kortatik behizek, egotetzen ziren begire askaurrera. Eta askaurria egoten zen, eskatzan beste kaldean, ez da? Bai, eskatza, askaurrie da gero kortie. Eta askaurrie, behizek emote bien, aski ukitze bien jateko, askaurrera. Eta korti izetezan, azpigarriz eukitzeko begeiz jau. Zabaize azpigarriz eukitzeko izan, baina kortan apur begeiz jau, gero behizeri oiek eta hitzeko, azpigarriz egaz. Eta txaltxuk egote ziren atzeko partien, eta behizek eurrien.